Kaixo, mite nagoela bilera batean, zerbait azaltzeko, behar badut bideo bat aurkeztu beste bilerakideei, egin beharko nuke, aurkeztu eta hemen ateratzen zaizkit hiru leiho. Hiru aukera. Pantalla osoa aurkezteko, nire pantailan egiten ari naizen guztia, izten badut leiho bat, beste aterako zait, guztia. Bakarrik leiho bat, hau interesgarria da, nik leiho bat erakusten diet, baino posible dut beste leiho batean begiratzen egotea, baina bakarrik ikusiko dute nik aukeratu dudan leiho hori. Leihoa esan nahi du programa bat, adibidez Chrome, edo beste bat izan daiteke, Word irekita badaukat edo horrela. Eta azkena, kasu honetan interesatzea dena da, bideo bat erakusteko fitxa bat. Fitxa bat zer da? Adibidez, Chromeen pestaina bat, fitxa bat aurkeztea. Eta honekin, ja aurrez abisatzen dit, hoberena dela bideoak eta animazioak aurkezteko. Honekin, bideoaren audioa ere aurkeztuko nuke. Hemen ateratzen zaizkit irekita dauzkadan guztiak, aukeratzen dut bideoa nun daukadan, ze pestainatan daukadan, eta importantea hau eman da egon behar du, konpartir audio. Konpartir emango diot, eta hemen daukat bideoa, martxan jarriko banu, entzungo litzake, eta nahi badut haundian jarri ere, haundia ikusiko litzake. Kontuan izan, gero beste pestaina bat edo beste zerbait aurkeztu behar badut, egin beharko dudala, itxi, eutzi aurkezteari, eta gero ja berriro partekatu, eta pantalla osoa adibidez, eta orduan ja hor joango nitzake nabigatzen beste aukera batzutan. Baina gogoratu lehen fitxa bat bakarrik aurkezteko partekatu dudala. Beraz, hori kendu beharko nuke beste zerbait aurkeztekotan. Aio!